ikusi behar dugu, gure hezkuntza sisteman dauzkagula, aurre apuntatu neukan, ambizio handiko helburuak, Karmelek esan du ere bai, ambizio handiko helburuak ditugu. Gure hezkuntza sisteman lortu nahi duguna ez da bat ere erreza, bai? Umeak eta gazteak izatea ikasle, euskaldun, eleanistun, orekatuak, hau da, amaitzea haien etapa, jakinda, berdin, bi hizkuntza ofizialak, eta nahiko ondo gutxienez hirugarren hizkuntza bat, ez da bat ere erreza. Ez da, eta hori horrela da eta horrela izango da. Bai? Orduan, ambizio handiko helburu horiek lortzeko zer egin behar da? Bueno, pues gauza asko egin behar dira, eta batez ere guk aipatzen dugu hiru lau aspektu eta Karmelek aipatu dituenak dira, bai? Lehenengo eta behin. Sartu behar zaigu buruan, eta hau ez da berria, baina zaila da, buruan sartzea, murgiltze sistema batean, non ume gaienak eskolatzen diren etxekoa ez den beste hizkuntza batean, eta gainera, etxekoa ez den beste hizkuntza hori, ez bakarrik ez dela indartzu, baizik eta egoera minorizatuan dagoen, sistema horretan irakasleak izan behar badugu, eta sistema horretan ezi nahi baldin baditugu gure ikasleak, etengabe irakasle guztiek berdin du zer ematen duten, etengabe eduki behar dute hizkuntzaren txipa piztuta. Eta implementatu behar dituzte, ez soilik haien arloko edukiak eta kompetentziak garatzeko estrategiak, baizik eta horrez gain, hizkuntza ikasteko eta hizkuntza kompetentziak eskuratzeko estrategiak ere bai. Hau da, aldatu behar dugu klaseak emateko modua. Bai? Aldatu behar ditugu klaseak emateko moduak. Elkarrira ginean, ahozkotasunean, oinarritako metodologiak, jakitea momentu bakoitzean nik zetestu mota landu behar dugun teknologia ikasgai ematen dudanean eta dakidalako aldi berean beste nire beste irakasle bat dagoela testu mota hori bera agian beste hizkuntza batean lantzen, hau da, txertatu behar dugu gure ikastetako kurrikulumean edo zein arlotako kurrikulumetan txertatu behar dugu hizkuntzen trataera bateratua eta integrala, bai? Irakasleak izan behar dira hizkuntza irakasle momentu oro, ez daukagu beste remediorik. Gure egoera inkonplexoa da, ze hori da hasierako abia puntua, bai? Momentu oro irakatsi behar dugu gure arloa eta hizkuntza.